time to waste my time, I'ma make 'em wait. I'm a pancake bitch, but I take the cake. I'm gooey in the middle, baby, let me bake. Ez da batere originala nire erantzuna egia esan da. Osea, galdetzen digute beti denoi eta jendeak dauzka super erantzun guaiak bai, eskolan etorri zen ez dakin hor eta gustatu zitzaidan horrela benetan gustatu beste gauza asko bezala eta niri gustatu zitzaidan, etxetik datorkizaletasuna, etxe bertsolaria da, esaten du eta hortik ezagutu nun bertsoa, umetatik eukidet lotura, egia da gero, horrela kondenatuta ere, naizela sentitzen, ez nahi beste bi anai arreba duzkat, eta hoiei oso gutxi inportatzei bertsoa, baina, hortik ezagutu nun, gustatu zitzaidan, ondo pasatzen nun, lotura hasieratik intzitzaizkian gertukoak, eta gero, pixkanakaia zaletzen junitzen inguruagatik, eta orain ja inguruak gehiago erakartzen hau, gehiago, lehen baino gehiago bintzat, lehen bate ingururik ez neukalako, baina gero, hori bertso eskolan sartu nintzen zarautzen 13-14 urterekin, ja normalean jendea baino pixka beranduago, baino bertsotan ere pixka banekin, eta gero jendea ezagutu, bertso dalekuak ezek zer, eta orain hortik gehiago biziet, baina egia hasi nintzala etxetik eta ohitura hortatik. Hori ere oso guai, baina beste batzuk ez daukaten aukera bat. Eskolartekoan hasten geha denok, esango nuke, lehenbizi idatzizkoan, gero bapatekoan lehenbiziko urtean bat ere ez, baina gero ja bigarren da hirugarren urtean suerte eukin nun, eta Gipuzkoan Euskal Herrikoan txapeldun ordein nun denetan, gero Gipuzkoa atean nun, Euskal Herrikoa etzan nin pandemiagatik, gazte sariketak iristen dira beti gero, eta horrere final batzuk, saio batzuk, eta zer, txapelen bat ere atea da, eta hortik, baina hori beti oso gauza puntualak izaten dira, eta gero egia da neurgailu objektiboa hori izaten dela, baina oso gauza konkretuak eta puntualak dira, eta bertsoa sariketatik eta lehiatik baino zorionez askoz gauza gehiotatik eta gehiago bizide, oin gozu. Eta sariketak aipatu ditugula, bada parte hartu duzun sariketa bat, niri asko interesatzen zaidala dela, senyorak sariketa. Niri ere bai. Aurten bigarren edizioa izan dugu, aurtengo sariketan bigarrenean alegia zuk parte hartu duzu, Anela Bakak eraman zuen txapela, zu gelditu zinean txapeldun ordea, eta gero finalistak izan zian Erika Lagoma, Usue Fernandez, Amaia Iturrioz eta Sara Robles, ezta? Sarai, hori da, bai. Orduan, pixkat, hemendik tiraka, nahiko nuke jakin zer nolakoa izan da zuretzat bigarren senyora sariketan parte hartzea, eta nola bizi izan dezun, kakotxin artean gizon bakarra izan da. Eta akaso horrek emango digu zer eztabaidatu. Kakotxekin jarriko du, horrek ere eman du zer esana. Azteko senyora sariketa, nik hasieratik bizi izan duen oso neure kontu bezala, eta oso barrutik eta lehengo edizioan gaina saio denetara junditzan, eta finalean gogoratzen naiz finaleko juerga ilegal hori pandemiako ordutegiak, eta Nafarroa nola pasaginan hor bildurtuta, eta holako gauzak beti, hasieratik bizi izan ditut oso neuretik egia da, alduntze bertso eskolako taldetxo batek edo abiatuzun movida bat izan zala, eta alduntze bertso eskolan enabilela, baina inungo dudari gabe bizi izan detelan nire, eta poz handi bat izan zala bigarren edizio hortan gaina nintza esan dezu, nintza ere bigarren Pamela orde, txapeldun orde, Pamela dun orde izan zen lehenengo edizioan, eta ni bigarrenean, eta horre nintzakintzea konpartitzeekin oso pozik, eta gero, poz bat, eta kriston giroa sortzen da, oso, da sentimendu komun bat, gauza asko konpartitzen dituzun jende batekin egoteko zea bat, eta gero egia da komentatu zala, eta ni harritu ere inditzan, eta pixkat buskeatu ere bai, kontu horrekin, lehen aipatu duzun zea horrekin, gogoratzen naiz, oin burura bat datorki, baino gehiago ere ontzia, niri ere hau askotan galdetu jaten modu horrela kutreagoan, eta gogoratzen naiz, gauntzala Anela Bakari senyora sariketan ondoren egin zioten elkarrizketa bat, eta hor galdetzen ziotela, beste gauza pila baten artean, zer moz, eta gitze, sensazioa, zerra senyora sariketa, eta derrepende, zer iruditzen zaizu, Anerrek hor kantatzea. Eta esate du, guau,
Eta, osea, balizu zela, osea, nik hor ikusi nuen, bale, itxoin, osea, hau esplikatu behar da. Nere galdera, barkatu, Nere galdera ez joan hortik, Ez, horregatik esan dut, Egon dira gauzak askoz modu okerragoan eta kultragoan egindakoak eta ulertzen galdera. Osea, de hecho, galdera itzaki bada gai hau ateratzeko, baina... Bai, osea, nik bizi izan dut oso normal eta deia iritsiten nereak deitu ziren goretzen nire gertzaolek. Eta egia galdetu niola bai, peina marika gehiago ere kantatuko du edo ez, eta bueno, kanturako igual ez zeudela, baina bai gehi jartzaile taldean bat zeudela, epailetzan ere bai, eta bueno, bat zeudela hasieratik. Zea bat, eta gero, gauza horiek iritsi zianean ja publiko egin eta mediatikoki ez zula sekulako bihartzunik eta debaterik sortu, baina galdera egitea berak neri sortu zian nolako, zea bat, pixka bat, galdu sensazio bat, esan zein uste zenuten zela orain arte sujetua. Ez, osea, zeinentzat uste zenuten ari ginela orain arte egiten gauzak, zeini kantatzen geniola, zeinentzat zirela gauza hauek, ezakit, balego bezala, señoratasun esentzial bat alura murrizten dena, eta ezakit, osea, pixkat horrekin flipatu nun. Gero, nik niretzat, hori oso eroso, hori da nire bertso munduak orain gehien dudari gabe harreman gehien daukadan ingurua, jende hori da, giro hori da, rollo hori da, hausnarketa hori dira, bizipen partekatu hori dira, eta pertsonalki oso hortik bizi izan dut, eta inungo gatazkari gabe, baina gero egia da, eukizula zehatxoa, eta hori ere izan zela pixkat, sorpresa edo, baina bueno, erakusgarritxo bat ezakit. Aner, zuk baldakazu senyora hori barnean, egunerokoan ateratzen dela? Senyorismo hori nola dirazten duzu egunerokoan? Gogoratzen naiz, egin zala lehenengo senyora sariketan Maiderraregiren bi egindako elkarrizketa baten edo erantzuntzula senyoran definizio posible bat edo. Senyora bat da emakume edo, bueno, asteriskoekin jarriko dugu, indartsu bat. Horrela, besterik gabe hori da senyora bat. Eta, bueno, hori nik sentitzen dut, ezakit, nik uste hor senyorak hartu zuen definizioa, ez definizio absoluto eta itxi bakarra, baina bai hor hartu zuen esanahia bazala pixka bat, orain arteko bertsolaritza hegemoniko horretatik kanpo edo kokatzen ziren gorputz batzun batzarrak elarre haundi baterako dei bat, eta hori indar horrekin eta kontra egiteko ilusio horrekin eta zentzu horrekin eta lotzea, eta nik bertsodatik haratago ere, zorionez edo zoritxarrez, asko bizi dut hori, eta bai, osa uste, senyora izan behar degula gazte izango bagea, eta gazte gehan bezala izango bagea ere, naiz eta berez ikusten den, igual bi kontzeptu kontra esan kordiala ez, baina bai. Pancake bitch, but I take the cake. I'm gooey in the middle, baby, let me bake. Herrera, emanaldi bat lanku enpresak edo elkarteak antolatutako, sustatutako emanaldi bada, antzerki emanaldi deitu izan zaio diogu, beste batzutan ez, bertso emanaldi ere bai, ez dakit. Guri iritsi zitzaigun lankutik proposamen bat zerbait egiteko, nolabait neurri batean ez zuzenki, baina bai errelebo bat edo emateko bai ja bukatzera zijoazen erradikalak ginen eta gorria bi ikuskizun horiei, gero horrekin etorri ginen bai Amaraun, dantza bertso eta dantza uztartzen dituen emanaldia, orain ere hori badabil, eta gero gure erre hau. Eta hortik iritsi zitzaigun proposamena, eta superproposamen askea izan zen, nahi genuen egiteko eta nahi genuen moduan guk ikusteko, baina bueno, emanaldi bat. Eta hasi ginen egiten, Laurok atea zitzaiguna, eta oso pozik egia esan da, erabat guretik egindako emanaldi bada, gure kontuei buruz hitz egiten dugu, gero egia da marko orokor bat eman barri izan geniola esplikatzeko eta zertaztan argi esplikatu alizateko, baina igual hori incluso a posteriori indako zera bada, ingen idun pixka bat hitz egin eta komentatu eta bazkenean emanaldi formatura eraman gure eguneroko gaiak zirenak, guze harkatzen dituzten gatazkak eta bar, eta hortik sortu zen. Gero hori estenaratzeko momentuan konturatu ginen uste da baino askoz katetagoa gehala,
Edurneri eskatu genion laguntza zorionez, eta Edurnek eskerrak lagundu digun. Eta, oain hortan egia, azkenaldian nik neuk burutik eukigen duen igandean, eren egun emanaldia, eta, ostra, batean kontrola izan, daugadia pixka bat burutik, mapa mentaletik, zentralitatetik bintzat pixka bat baztertuta, garai baten igual gehiago zalako eta erraiz zalako gure bizitza osoa, oain asko gauza gehiago sartu dira, eta oain ez daukagu igual hain presente, baina bada, ez dakit, niri asko eman dit, aurten gauza berri asko probatu ditut erreri esker, eta hori da pixka bat, bitasunetan zentratu da, eta da emanaldi bat, 10 eszena duzka, bertsoa da neurri handi baten bide egile nagusi, baina poesiatik ere badukan, zerkitik, musikatik, saiatu gara biltzen, eskura genuzkan tresnak, eta horrekin, bitasun konkretuei buruz eta bitasunei buruz orokorrean hitz egiten, pixka bat zeharkatzen gintunaz eta zeharkatu arazten genuenaz, interesatzen zitzaionaz, eta hori egin dugu gero egia da jendea harritu duela eta erantzuna izan dela zeagoa, eta guk guretzat hain kotidianoa dana izan dela igual orokorrean gauza bereziago bezala edo ezakit harridura gehiorekin ikusia, baina guretzat nahiko hori ere, senyores ariketan bezala nahiko modu kotidianoan eta normalian sortutakoa da printzipioz. Emanaldiko puruz, ustean una baino asko emanaldi ditugu, ez dakit zenbagoa zen, baino 40 laizter esango nuke, otsailetik. Egitan? Bai, 35-6 jongo gara, nahi ezakit zehazki, baina horrelakon bat, eta oso erantzun honakin, jendeak oso pozik dago, oso, hori da, jendea harriduratik ere bai, eta hori igual badialako guk oso eguneroko bizipen bezala dauzkagu, baina igual ez dianak ikusten hain gauza orokor eta eguneroko bezala, eta gero horiek guk kontatu ditugu gure erara, baina igual gero ez dia hain orokorrak eta hain handiek, eta hortik ere erantzun handi etorri zaigu, hostia, jendia flipatuta ateratzen dela, espero ez ditun gauzak entzun da, bigarren aldiz entzun bardula jende asko esan digu, harrera ona eta baingoz pozik gaude, gero iritsi zaizkigu ez hainbeste, eta igual ez, incluso nahi genuen beste, baina erantzun deserosoago batzuk, deserosoago sentiarazi ditun jende baten erantzunak, eta hori ere nahi genuen, eta bilatzen zuen hori, eta gustora egia esan da erantzunekin ere, eta oso pozik, Jarraituko dugu, propaganda pila bat eta pelmada pila bat ematen dugu Instan eta bar, lankuren sare sozialei ere begiratu, eta nahi duna enteratuko da. Izango duen, bustitzea da igual, baina busti bakarrik egite dugu podcastean, osek. Busti, hemen bai. Bai, hortara datoz. Neurri baten espero zan da, eta igual amets oso handia genuzka, baina gero ikusten da, egia da, ez dugukatuko aldaketak datu zela, eta gero ez dakit gertatzen ari da, txapelketetan gertatzen da, txapelketa dira, ondorio seguruenik definizioz dira injustuak, eta gauza batzukin ados gaude, beste batzukin ez, nahiko txapelketa ona juten ari da, sorpresa batzuk ateratzen ari dira, belaunaldiz, lehenengo ematen du bi tipa bintzate hongo diala finalean, ze alaia nahiko argi pasada, nerea orduan dago, ia nahi inorkeztu deskartatzen, hori hor dago, baina gero egia da, ikusi ala baita ere, bertso sistema askoz gauza haundiagoa dela guk normalean gure egunerokoan bizi degun hori baino, eta gure hausnarketa eta ustezko aldaketa horiek iristen diren lekua baino, eta pintatzen dugun arren horrela, gero pixkat txapelketak berak realitate kolpetxoa ere eman digula, txapelketa honetan igual horrela gogorren bortitzen eta gehien komentatu dena ere hori izan da Irungo saioan gertatu zen, kriston saioa joan zen, kasualidadez edo ez, baina bost emakumea izian kantuan, eta batean kriston saioa zen, kriston saioa joan, eta gero puntuz, kriston hostia eman. Ezustekoa, nahi. Eta hor dago nerea batean finalista argia izan behar omentzuna eginda lepoa iztu, anela baka bigarren fasetik kanpora, bestea ez dakit nun, jo neuria ere bebeian, gertatzen diren gauzak ez, baina pixka bat sensazioa neri eman dit, txapelketa dudala
neurri baten, eta ez dela kulpa ez epaileena konkretuki, ez entzuleena konkretuki, baina bueno, ulertu behar da, bertsolaritza bera ere sistema oso badela, bere egitura dauzkana, bere engranajea dauzkana, eta engranaje horien aldaketa iruditzen bat zaigu ere arlo konkretutan oso aurreratu ematen dela, bueno, hor badagola gauza osoago bat mugitzea gehiago kostako zaiguna, ez? Eta bueno, pixkat izan da, bueno, hemen oso ondo zuen gauzatxoak, oso ondo zuen lanketak, zuen bueltak emateak eta zuen bertsolaritza feminista, baina, peña, hau bertsolaritza da, eta hemen ondo egin behar da, eta ez diskursiboki aportatu eta hitz egin zuen gatazka boleroi buruz orduan. Bueno, ez dakit, da, zin bat, esatea, bueno, hemen dago bertsolaritza, zuek hortza dute, baina, bueno, bertsolaritza ez zarete zuek bakarrik, eta hau aldatzea, bueno, kostako zaizue, ari zarete zuen gauzak egiten, baina, bueno, kostako zaizue, eta txapelketa pixkat horren erakusgarri dela besterik gabe. Lekuenetan gertatzen dira, eta hemen ere gertatu da, eta ulertu behar da, horri ere irakurketa orokorrago bat egin dakiokela, eta bakoitzak bere egingo dio, guk daukigun lekutik, igual hori egiten dugu ezagit. Guk, nik, zein horren guk. Engines revving on location, did the lappy things we racing, eyes shining in amazement. Nahiko nuke irabaztea, bitu horrara iskonda denetan, nire Ibarzabale dudari gabe, alaiak berak, ez dakit, sustraik ilusio egiten dit, eta sustraik uste dut aukerak dauzkala, gero Maialenek irabaztea beti da oso ondo, baina bueno, horiak gertatu denez, gauza berriak esategatik, ez? Eta bueno, gero nahiko nuke irabaztea, Miren Artetxek, Maialenak Izuk, Anesto Zubizkarrek eta ez dakit, Oian Arandak, baina bueno, hori ez da gertatuko. Orduan, bueno, ez dakit, ordu benetan, bueno, poza emango leake, alaiak, nereak, sustraik, Maialenek eta Beñatek eta beste deneke, baina, bueno, ez dakit, batzuk esategatik. Ez da asko guzti, Bakarra bat nahi duzu? Venga, claro, Nerea. Vale, Nerea, osongi. Usten da egia da, eta hor nahiko nuke hor ere begia jarri, eta aldaketa bat edo deserosotasun bat badagoela, segun noiz, segun zertaz kantatzeko, kezka bat esaten denarekiko, hartzen diren paperekiko, igual gauza batzuekiko duda bat, zer esan daitekeen, zer ez, noraino joan, noraino ez, paper hartu, zer performatu, nun kantatu noren paperetik, gizon askoren partetik, gehienen partetik, nik uste, realidade badelako, indar handiz hartu duelako zorionez batez ere mugimendu transfeministaren partetik eta indarra bertsolaritzan tope egin delako eta hor gauza batzuk azaleratu direlako, min asko agertu delako eta hori erantzuteko jarrera bat hartu delako eta ondorioz ez diot inori meriturik kendu nahi, baina uste dut gehiago izan dela hortik egindako kritika batek besteak zipriztintzearen ondoriozko kasi ezinbesteko mugimendu sutil bat, inork konbikzioz egindako lanketa bat baino ez. Gero, egia da, eta jende baten alegina ukatu gabe, eta egia da hor bertsolari batzuetan batez ere ikusten direla alegin batzuk, beste gauza batzuetan saiatzeko, gauza batzuk pentsatzeko, bide batzuk bilatzeko, arakatzeko, gero egia da, bilaketa hortan, eta normala da, eta obioa da, eta argia da, batzutan labain ere egiten dela, eta gero hor kritikak ere egongo dira, eta hor Durangoko maskulinitate tailerra ez. Ez nahi dugulako konkretuki kritikatu Julio Soto bertsolari bezala, Beñat Gaztelumendi edo Aitor Bizkarra edo bestea. Gainera, seguruenik askotan olako gauzak egiten saiatzen direnak izaten dira horrela, alegin gehien edo egiten dutenak, eta beste batzu igual guzti ere ez, eta saiatu ere ez, baina bueno, gero saiatzen denak kagatzen du batzuetan, eta kagatzen duenari, batzutan esan bertzaio kagatu duela. Orduan, orokorrean lehen esan duguna egiturazko aldaketari datorren, ez dakit. Oraindik ere bertso mundu hegemonikoa sistema orokor handi hori zein da, lehengo bera bide taile aldatuta, eta oraindik violentoa da, oraindik ere inkomodoa da, eta oraindik ere gauza asko gertatzen dira eguneroko plazan, eta oraindik ere erosoena da jarrera tradizional gizon violento gorpuz, ezagit,
indarkeria produzitzen duen gorputz hori izatea da oraindik ere erosoena eta errazena eta errazen horri tiratzen zaio. Gero, bestelako aleginak badaude, bestelako aleginak eskertu behar dira, bestelako alegin horiek nork sustatuta egin diren esan behar da, nondik datozen. Baina, bueno, askotan gero alegin horiek ere noiz eta nola eta zenbateraino diren aldiro egitekoak eta igual inkluso erraza dela dakizunean txalotua izango dela zure maskulinitate uste zaul eta berri hori plazara ateratzea, baina gero zortziko txikian sagardotegiari buruzko txiste munduko matxunoenak egin behar dituzunean, hor ja bada ez duzula dudan jarriko, ze asko jokatzea da, ez? Pixka bat hori, betiko alekuenetan gertatzen dena, baina, hemen ere gertatzen dela, eta ez dugula idealizatu behar movida hau ematen duelako super erraza eta ederra dela, eta lanketa guztiak egin daudela, eta hemen ja ez dagoela gehiago barri ez. Hemen ere lehenko gauza bera daude eta gauzak egin dira, baina oraindik begiratun gauden eta zertan gauden, ez? Ez dela erreza eta putada badela eta inorrez dagoela prest bere gorputza hain violentoki hor jartzeko odoltzaren erdian. Baina, hori gertatzen dela, inertzia horiek hor daudela eta inertzia horiek hausten individualki alegin kolektiboei begira eta gero kolektibo bat horre egongo da babesteko eta zeintzeko, baina alegin individualak egiten ez diren bitartean, inertzia horrek hor jarraituko duela, eta errazena beti izango dela anaidi horren parte izatea, baldin eta eraikitzen ez badugu anaidi horrekiko beste di alternatibo bat. Gero hori ez dela erabili behar aitzakia komodoista bezala, eta lasai ja, nia joaten naiz gizonezkoen bertso eskola feminista horretara, eta ia lasai nago. Gizonezkoen bertso eskola feminista horretara joaten zara, baina, hor ere zenbat zaudete prest kar sinalatzeko eta gauzak egiteko, ez? Betiko gauzak, baina, besterik gabe. Egiten duenak egiten du, baina, denok egin dezakegula gehiago, guk ere bai, baina, denok egin dezakegula gehiago, eta denok egin beharko genukeena, segurunik. Been on location, did the lappy things we racing, eyes shining in amazement, call me Liz. Botako dizuke edo nire drama, edo nire utopia. Zer den zu? Utopia dramatikoa? Venga, hau fuertea da, baina bertsolaritzak botako gaituela egun ematen. En serio, daukan sensazioa esaten dela zenbat, aguantatuko dut hemen gauza hauek egiten, gauza hauek esaten. Eta hain resistentzi sensazio hontan ez dakidala zenbat energia geratzen zaidan. Ez, eta gero guapo dagoela, eta gure rolloak eta gure inguruak eta eskerrak hor dauden, eta sortu ditugun, eta eraikitzen ditugun, eta babesten gaituzten. Baina, ez, hemendiko 20 urtera imaginatzen dut gu izango garela bertsolaritza, eta ez hainbeste ez, baina, pentsatu nahi dut aterako direla oraindik okurritu ere egiten ez zaizkigun gauzak aldagarriak eta aldatu nahiko ditugula, eta jarraituko zaigula gustatzen bertsoa, hitzaren asunto hau, eta jarraituko duela bere esentzia horretan, baina esentzia hori transformatzen eta edukiko dugula lekua eroso egiteko egin nahi ditugun gauza hauek denok bilatuko dugula nolabait, gure leku erosoago bat, erosoegia izan gabe, eta ezakit. Eske begiratzen duzu orain dela 20 urtetik ona, eta, eske gauza pila bat aldatu dira. Asko. Orduan, esaten duzu, igual egin daitezke gauzak ez, eta igual, bapatean, ezakit, bapatean ez, baina 20 urteko aldearekin imaginatzen zehazki bere dimensioak imaginatzen ez dakidan bertsolaritza bat egingo du guk ere. Mesedez. Ala bedi. Bai, joe. Prest? Bai, Zein da gehien gustoko ezun soinua edo hotsa? gustatzen zait euritan baino aterkia entzutea. Euria baina ez lurrean baizik eta aterkian. Zein da gehien gustoko ezun usaina? Izara garbitu berrien usain hori, Zein da gehien gustoko ezun zaporea? gozoa eta bexamela. Bexamela, joder. Eske kroketak egin zituen atzo pixukidea. Zein da gehien gustoko ezun instantanea irudia edota argazkia? Izotz gauzak, hola glaziarrak eta gauza hotz urdin txuri, paraje hori
Olako zerbait. Zure krasen bat aitortuko zenidake? Bertsomundukoa. Naiz na? Bertsomundukoa, Amesartzaileuz gaztetan. Amesartzaile gaztetan, argazki hori. Buah. Zure bertsolari gogokoena? Miren Artetxe. Miren Artetxe. Earki. Zein izan da zure azken bidaia? Pandemia aurretik joan ginen Bogotara, gure arrebangoa delako eta bere familiako batzuk erdi bilatzera, ez dakiz zer horrelako gauza oso ero bat, bai? Baldezu ez izenik? ez, hola, euskitze ezagit ez izena den, ezagit zer den. Ez izen asko, bai hori, baina ez horrela ez graziosa horik. Zertan zara superona? Nahi superrona, lehen hobea, azkenaldian praktika galdu dut, baina hitz egiten AEIO. Asei, horrula etzi gondu zaket, ito butareki, segu horre, arreli, eskelen superona nintzen. Bueno, eta traketsa? Beste denean, hori kenduta. Baina, a ber, bota zerbait hola zehatzagoa. Ez dakit, traketxa naiz kirolean. Koordinazio eskatzen badu batez ere gorputzekoa. Zuretzat erreferentea den pertsona edo kolektiboren bat? Jake bertsoaz ari garen bertso munduko rollo transfeministaren aurrekari horiek, lehengo tipa bertsolariak Kristina Mardaraz, Kriston Japada. Jende hori, lehengo bertso munduko oraindik ere hor dabiltzan eta segitzen duten, eta pixkanaka bakoitza bere garaian bere pausoak, baina horko jende hori. Mendia Ondartza la sofa. La sofa beti. Alba da komoa. Bai. Batzuk, guau. Zure amets egingarriren bat? Nitu oraintxe bertan, eta momentu konkretu hontan, edo aldaketa klimatikoa eta beroketa globala taula gertatzea ja, edo gure etxeko kalefazioa konpontzea ja. Dauka. Zein da azken urtean gehien entzun dezun kanta eta zer iradokitzen dizun? Hola, buklean entzuten dugun horietako bat. Izango da igual... Ai ama, zergatik ez dakit izena? Ez da nola izena duen, kanta dakit oso hori, baina anariren beti zuloaren bezu, zuloa irterazen, zain nola izena duen? Entzun dut, aurten, deskubritu dut horrela aditasunez aurten, abestia letra eta musika eta horrela adi jarrita, eta lokura bat iruditzen zait. Iruditzen zait, ezagit. Eta zergatik entzun dudan asko, baina transmititzen dit zerbait oso koherentea. Da, niretzat kanta da koherentea. Doinua eta hitzak eta transmititzen duena eta kantatzeko modua, eta da oso kanta osoa. Eta transmititzen ditolako betetasun dudako bat, ez dakit esaten zehaztasunez, baina bai, kriston temazoa. Zertan nahiko zenuke hobetu sakondu edota garatu? Koherentzian. Nahiko nuke jakin batetik ez esaten, hori azkenaldiko hausnarketa, beti esaten da, eta jende asko esaten du, baina niri orain ere izaitukatzen, eta neurtzen intensidadeak. Gauzen intensidadeak. Zer noraino bizi, zer mugatu, zer gauzak pixka bat relajatzen eta distantziatik begiratzen eta ikasi oso pertsonala da eta ez da bat ere konkretua, baina oraintxe bertan hori igual. Taula gainean egoera bitxirik edo arrarorik bizi izan duzu, oholtza gainean? Tonteri bada, baina zan gazte saio bat, horrela erdi karpa baten konpartsak eta izaten dira, olako baten algara konpartsan gogoratzen naiz. Saioa orain dela 4-5 urte. Eta, nengon hor, ni lasai potpozik, nire aukian eserita, saioa hasi zen, eta gehitzez, nengon goian edo beha, zutik edo eserita, baina batean, kontu dut, eta hemen. Neukan nolako grano bat, nik oso adolescentzi txarra eukin duen akneari eta begira. Eta grano pila neuzkan, eta hemen neukan bat, ino nola eta, ja notatzen duzula lehertu daiteke, eta sartzen zaizula tentazioa eta esaten duzu jo eskeia, ez? Eta hasi nintzentan lertu nuen, eta gero mitiko grano pasatzen duena 2 ordu odola botatzen. Puesten, exactamente grano hori. Eta pasan duen, bertso saio osoa, hola, baitu hemen klines badukat, hola klines bat jarrita, eta bertxotan. Ai, ama. Bai, deiko bertxoa, bueno. Bizitzalakoa da, eta odola, eskerrak odola dakagula. Zer esango zenioke 5 urteko Anerri eta zer etorkizunekoari? 5 urtekoari esango nioke, kaixo, Aner. Ez zara adolze hongo nirekin, baina relaja, normala da, pasako da eta gero egongo zara. Orduan, zimak gauzak aldatzen dira eta normala da. Eta etorkizunekoari esango nioke, ditu horrekin lotuta, hau oso bertso zea bada, rekurso bat. Eta espero dut ez naizela zurekin ados egongo,
Eta saiatuko nahi lasai hartzen. Bi gauza bien. Oso ona. Agurtzen juteko botako dizut Bea Egizabala ikusi dizun galdera, bai? Venga. Eta galdera da, elektrizidadea ala gasa? Neri pasatzen zait, joten naizela oso inteligente pintak egiten eta nire diskursitoak botatzen, eta gero ez dakit ezer eguneroko gauzi buruz. Osea, oraintxe bertan kaldera apurtuta daukagu, eta ez dakit zenbaterainokoa den kaldera apurtu baten dimentsioa. Osea, badakit urberorik ez daukagula eta joan behar dudala lagunan etxera dutxatzera, badakit kalefazio ezin duela jarri, baina ez dakit vitrozeramikak berotzen duen edo ez. Barkatu olakoa naiz, motza naiz. Zer jodituko luke gehiago mundua? Kalkulatzen dut elektrizitatea hobeto dela, ez? Neri bildur gehiago ematen dit iluntasunak hotzak baino. Wow. Etorkizuna elektrizitatea da. Elektrizitateak askoz gauza gehiago egiten ditu. Bai. Ez daukat idearik, osan norbaitek kontaz baldin badaki ez hartu serio esaten dituen gauza. Baina erantzuna da elektrizitatea. Elektrizitatea, dudari gabe. Aner, urrengo gonbiatuari galdera bat utzi beharko jozu. Euskal Filo ikasten dut, ez du maten. Baina Euskal Filo ikasten dut eta grazia egiten dit ze jendea oso tope da honekin. Eta nire galdera da. Sorioneku edo Iruña Beleia. Oso ona. Zer sinesten duzu, zer gustatzen zaizu, zer... Aner, plazerrutxa izan da, zuen entzutea. Egongo ea. Bai, bueno, musu. Aio. Aio. Arte. No time to waste my time, I'ma make 'em wait. I'm a pancake bitch, but I take the cake. I'm gooey in the middle, baby, let me bake.